I think Vera Place is gonna... Giroa berotxo, ezta, eta jendea gogotsu dagoela, bi urte jaibarik, imaginatu, ezta, batzuk oinik arren ez da bezezetu, jaiek, eta beste batzuk esatu dugu zana, gogotsu oso. Bueno, ez dakit ondo pasatzea eta nik nahi dut jendea animatzea. Ez dakit nola egingo dudan pregoia, baina nik nahi dut hori daukadan gogoak transmititzea. Gora Basargi taldea! Gora Leioa! Eta gora Leioa Kokaila 2022! ¡A pasarlo bien, Leioa! Bi urte hauetan, egia esateko lehenengo urtean izan zen nahiko gogorra, ezta? Dana egoalako prest, 2008ko jai horietarako, eta dana bertan bera gelditu behar izan zen, eta aurten, beti bezala, urte bat harina oazten diez prestaketa guztiek, eta gogorra izan da, oinik arren bagengo salako zalantzatan, ezta? Egin algo gendu zen edo ez, baina, zorionez egiteko aukera dekogu, así que posik. Alde batetik txikientzako bai ikuskizunak, bai antzerkiak edo tailerrak edo intxableak eta olako gauza, betiko gauzak eta eurek posik egoten dizen gauzekaz. Gero kuadrilekaz batera hainbat ekintza, hainbat tortilla lehiaketa, sokatira lehiaketa, olako hainbat ekintza. Gero badauzbe kontzertu potoloak, gaur hasita domekar arte edo zapatu gauer arte badeko guze kontzertuak, eta nik uste dut hori garrantzi handiko gauza da. Eta horretaz aparte, euki izan dugu jadanik jotan lehiaketa, eukiko dugu bai sokatiran profesionalen lehiaketa bat bai, eskupilota egongo da, beraz danentzako eta danetarikoa. Nik uste dut denok kriston gogoak dauzkagula, 3 urte daramatzagu ospatu barik, baina nik nahi dut errespetua eta tolerantzia izatea. Denak gogoak dauzkagu, baina ez dut nahi erasorik, ez dut nahi norbait maskaria badauka kalean zerbait esatea, hori ez dut nahi. Espero duguna da giro polita izatea, jendea disfrutatzea ez da, jaietaz disfrutatzea, jadanik 2 urte direz disfrutatu gabe, eta nik uste dute animatu behar dugula jendea kalera urten daiten eta animoagaz ospatu da egien San Juanak, ez da, baina bebai nolabait ardura bebai apur bat badekogu, ez da, eta horretarako bebai, esan eta komentatu jendeari disfrutatu bai, baina besteak beti errespetatuz, ez da.